Kaixo, bideo honetan Moodleen Hot Potatoes jarduera bat nola sortu ikusiko dugu. Hona gatoz, eta Hot Potatoes galdetegia deko. Izena, orduen egin dezakedana da galdetegitik lortu, edo fitxategiaren izena erabili, edo testu zehatza. Nik testu zehatza ipiniko dut, eta hemen adibidez angeluak ipiniko nuke. Gero fitxategiaren izena. Hartuko dut fitxategia, lehenengo gaian gaude, eta fitxategia igo egingo dut. Eta orduen, Hot Potatoes jarduera bat edo galdetegi bat egiten dugunean, bi dokumentu agertzen jakuz bat, .jcw, edo bestela HTML. Bueno, HTML hartuko dugu, fitxategia igoten dugu, eta hemen txedekot. Hemen godotxet aukeratu, hauze da, eta bertan dekot. Gero, sarbide kontrolean, esan dezakegu noiztik nora egon daiten zabalik galdetegia, pasaitza eskatzea gure badugu, berrikusteko aukera nahi badugu, kalifikazioak betikoa, ze valorazio metodo erabiliko dugun, eta zein izango da kalifikazio maksimoa. Eta azkenien ingo geunke gorde eta ikastarora buelta. Eta ikusten duzue bertondeko gure. Klikatuko dugu ikusteko zelan geratu dan, eta bertan dekogu ariketi. Kasu honetan, gurutze grama. Bueltatuko naz ikastarora, eta gutxi gora bera ikastaroa sortu dugu. Bai, honi esplikako dutzu eta zapurtzu bat botoi honek, gehienak ja ezagutzen dozu ez. Begie, eskutatzeko ala ez, hau ezabatzeko, editatzeko. Zetako balizu da ben gezi honek, klikatzen badot behin, ikusiko dugu txat saio hau eskumetara sartu dela, ikusten duzue. Eta honek balizu dau posizioz aldatzeko. Hemen klikatzen baldin badot, mobidu leiket laukizu zen horietara. Orduan, imaginatu interesaten jatela azkenengo puntuen geratzi. Hemen klikatzen dut, eta oin txat saioa hemen amaieran geratu jate. Hemen barru neuki beharrean kanpora gure dutela ipini, egin dut klik, eta posizio bat eskerretara jongo jate. Eta gero hau izeten da lantaldean egin nahi badut ala ez. Orain arte dena talderik ez dago, baina jardueraren bat edo taldeka egin nahiko baneu, hemen klikatu beharko duk.